Aquí, enteratu araiz! Aio! Naroa? Bai. Naroa? Aio, ekizemuz. Bai, Naroa. Arazo txiki bat daukagula. Arazo bat daukagula? Bakarra? Bueno. Bai, jendiak ikusiten gaitula. Ostra! Bai, ikusten gaituztela. Ikusten gaituztela. Raro biratzen ziala. Audientzia daukagula. Bai. Eki, Naroa. Eki. Naroa, nun zaude? Eki. Nun zaude, zaldiazu esan lanean zenbiltzala honezkero. Nun nagon esto... Naroa. Bueno, zera. Bai, bueno, vale. Cancunen hablan eska. Zenean, ba. Baina, hane hongo nahizela, ez arduratu. Azalduko non da. Etxaten itaz libratuko, cabrones. Jo. Bai, ene. Bueno, kito. Dagonarekin aurre egingo dugu beti bezala, xe. Naroari kontuak eskatuko izkiogu bueltan, hori bai. Baina izue, ez galdu, kontez konte, bueltan da, antenatikat. Baina zuen emisioan, zuen etxeetan. Lab sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zein Nafarroako Kontseilu Ekonomiko Sozialari premiazko bilera eskatu dio eta horretarako idazki bat erregistratu dute sindikatuko ordezkariek. Krisieko sozialari aurre egiteko neurriak proposatu ditu sindikatuak 4 ataletan banatuta eta Bilbon egindako agerraldian Igor Arroyo Labeko idazkari orokorrak ardatz nagusiak azaldu ditu. Batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Lehenik eta behin enplegu politikari eta zerga politikari dagozkion neurriak, erosmen ahalmena bermatzeko eta langileon langileon errentak babesteko. Bigarrenik, zerbitzu publikoak, pentsio publikoak eta prestazio publikoak babesteko eta garatzeko planteamendua. Hirugarrenik, transizio ekologikoa, planteatzen dugu langileon parte hartzean oinarritutako transizio bat beharrezkoa da, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela, eta laugarrenik hori guztia Euskal Herrian bideratzeko estatu tresnak aldarrikatzen ditugu. Nafarroako abiadura handiko trenaren eta Euskaliaren lotura Gasteiztik edota Ezkertxasautik egingo den erabaki gabe dagoen bitartean, Nafarroako gobernuak eta Espainiako gobernuak erabaki dute Iruña eta Altsasu arteko HTren trazadura planifikatzeko eta gauzatzeko lanetan aurrera egitea. Erabaki horrekin Castellon eta Altsasu arteko abiadura handia behin-behinean martxan jarriko litzateke, Euskaliaren azken konexioa edozein izan da ere. Euskaliarekin lotzeko azken zateari dagokionez Bernardo Ziriza Nafarroako lurralde kohesiorako kontseilariak defendatu du Gasteizko alternatiba ia osorik gainazalean doala, geoteknikoki asko aztertutako lursail batean. Korridore horren inguruan azpiegitura eta erekin ugari daudelako, egungo trenbidea eta N1 errepidea esaterako. Horregatik ezin omen da aurreikusi arazo geotekniko esanguratsurik. Altsasu Gasteiz aukerak ordea azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke, sakana bito zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera HT Aralarko mendigunari aurre egin beharko lioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gora bera lakuntzatik Ezki itsasoko geltokiarekin lotu arte. Baina Nafarroako gobernuko herrilanetako talde teknikoak kezkatuta daude orain arte egindako ikerketa geologikoa ez delako nahikoa Ezkioko alternatiban. Hori ala Bernardo Ziriza kontseilariak ministerioari eskatu dio prospekzio geofisikoak eta zundaketa geoteknikoak egitea, Ezkioko alternatibak dakarren ziurgabetasun maila handia argitu ahal izateko.
Lurralde kohesioko kontseiariak azpimarratu duenez, Nafarroako gobernuak bi aukeren informazio geotekniko, geologiko eta hidrogeologiko osoa behar du. Garrantzi estrategiko hori duen proiektu bat berme eta ziurtasun tekniko guztiekin gauzatu behar omen da. Bestela ez liratekela prest egongo erabaki arduratsu eta posibilista bat hartzeko. Maiketan emango diogu hasiera egunari, eta Donostia inguruetako herrietako kideekin egingo ditugu azken kilometroak. Bulebarritik Pio Amabira. Kolorezko 4 zutabe osatuko ditugu, bulebarrean batzen garen kideen artean. Azken kilometro horiek batera egin asmoz. Amabietan, Pio Amabira iristean gainontzeko herritarrekin batu eta manifestazio musikatuari hasiera emango diogu. Ilunbera bitarte. Ilunben, irakurketa nagusia egin eta jaialdiari hasiera emango diogu goizaldera arte luzatuko dena. Ilunben, barnealdean kontzertuen eskaintza 3:30 aurrera hasiko da, Maialen Lujanbio, Amets Arzaius eta Inaute Lorrieta izango direlarik jaialdiari hasiera emango diotenak. Beste hainbat artista eta talderen ikuskizuna ere gozatu ahal izango dugu. Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Sua, Doktor Deseo, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Andonio Jokiegi, Trikidantz. Jaialdirako sarrerak oraindik ere eskuragarri dituzue sare.eus web orrialdean. Eta bertaratzeko ere eta itzultzeko autobusak izango dira bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoan eta Nafarroan. Elikagaien tasa 3% igo da uztailetik. Azken 2 hamarkadetan erregisotako altuena da gainera. Horien artean bereziki nabarmentzekoak dira haragiaren, ogi eta zerealen, esnearen, gaztaren eta arrautzen igoera. Egoera horrela Yolanda Díaz Espainiako gobernuko presidente ordeak oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzea proposatu du. Baina zeintzuk dira oinarrizko produktuak herritarrentzat? Zer uste dute Díazek proposatakoaren inguruan? Hau da Bilboko kaleetan jaso dugu. Irina, en plan... Barazkia, fruta... produktuak, arroza olakoak, en plan basikoak, no sé. Nire ustez adibidez ogia, esnea, arrautzak, patatak, eta horiek esango dituzke. Esnekiak eta behar bada fruta eta berdurak eta bai, hori izango ziren oinarrizkoak. Eta behar bada okel apur bat. Frutak, ezin beste zenbarko dira. Madariak, bai, zerezak, bai melokotoiek, baina frutak nik uste oinarrizkoak direla. Gero bai, komplementatzeko, gero legumbreak eta barazkiak. Baina, eta baita be, legatzak eta nala. Produktuen inguran, dabilera asko igotzen, ni nabaritu dut. Edo nor nabaritu dut, zoaz erosketa egitera, eta lehen ez dakit, agian €1 gastatzen zenituen konpra handi batzutan, eta orain gastatzen duzu, ez dakit bikoitza, ez dakit agian asko da bikoitza, baina gastatzen duzu pilo bat. Ondo egongo lirateke, baina hori gobernuak erabaki behar du, inflazioa dela eta guztia igo egiten ari da. Ez bakarrik elikagaiak eta oinarrizko produktuak guztia. Bankoak eta horrela momentuz igo egiten dituzte interesak eta horrela hipoteka bat hartzeko eta. Ezken finean, oinarrizkoak dinez gero eta pertsona bakoitzeko nolabait ezin bestez horretaz oinarritu behar denez, ez dela galeztru behar. Azken batean bestela jendea joango da kanpora zeo zer hartzera, hau da jantetzera eta halakoak, baina hori ez da nolabait merketasuna. Azken batean hori da, puntu batzuk eman al dizkoila pertsonak, baina egutegian ez egun egin behar den gauza bat. Ondo, printzipioz ondo ikusten dut, ez dakit posible dan edo ez, baina ondo, ederto ikusten dut. Ni nahiko ados, ni adibidez egunero noa erosketara, eta bai ikusi duela egoera nabari bat hori oinarrizko produktuetan, nire ustez gehiagizko prezio bat egotea ondo egongo litzateke. Emakume izan libre, gizarte feminista eraikitzen. Emakume irabazle, machismo zikli.
esker, feminismoak bidea egiten ari du, Hondarribin ere bai, lortzen ari gara, geroz eta gehiago gara, zuekin, kanpotik eta gu barrutik lortuko dugu. Gora, Jaizkibel! Gora! Hau petiko, daupa kolpez kolpe. Hemetxe gaude, Hondarribin, Oian eta ekipo guztiarekin, eskerrik asko, etortzeatik bentadek guztiak egin dira etorrizenagatik onera, eta bidean gaude, feminismoarekin lortuko dugu oitxe betan, dakaguna gutxinez zerbait, edo asko, El objetivo general del proyecto responde a la iniciativa 6 del Plan de Paz y Convivencia 2013-2016, donde se recoge la necesidad de realizar un estudio científico que nos acerque a la realidad objetiva del fenómeno de la tortura en nuestro contexto. Que haga cosas que si no, no haría. Detenidos y torturados, se suele decir que por el problema vasco entre años 60 en la actualidad se ha detenido en el País Vasco, en Navarra también, a unas 20.000 personas. Bueno, eta lehenengo galdera inberizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura? Ez. Ai, Donostia, hainbeste glamour, hainbeste jende, zinemaldi, marko inkomparable bat, baina honek merezi du dau urte osoko jentientzako. Merezi du dau presizoak hain altu egotie eta aste hortan, gaztetan dan dirupila horrek, merezi du dau benetan donostiar batentzako. Baldakize donostiarrek zer dan zinemaldize benetan. Zer da zuentzako zinemaldize? Donostian gertatzen den olako evento bat eta berrietan eta ikusten duguna jakiten dugu, baina ez dugu jarraitzen nolan unero ez da... Buenísimo. Es una cosa que tenemos en Euskadi que ya quisieran tenerlos en otro sitio, ¿eh? La gente que viene, porque viene mucha gente de Madrid, viene mucha gente de eso, y luego los actores. Este año no estoy muy al día qué actores vienen, pero vamos, yo he visto a cantidad de ellos, ¿eh? O sea, Richard Gere hasta me dio la mano y mama guapa, o sea que... Banetzako da aste bat Donostin egiten den festival bat, aste bat iraute dula, bazakit pelikulak ikusteko aukera ona, azkenean atzerritar jendia etortzea, atzerritar pelikula baita ikusteko aukera dago, eta eta ez dakit ambiente ona, egotea normalian, osa hola kulturalki, ondo, interesgarria. Ez dakit, beste eventu bat, ez dakit. Niri zinema gustatzen zait, baina ez naiz inoiz joan, egia esan da. Eta hemengo naiz, Zultzako? Nik bez, bere iritsia bezala. Donostin hainbeste glamour, hemen ospatzen dela zinemaldize, aktore famatuek eta dana horlako evento handize, baina gero Donostiarrek hemendik aldein behar izaten dabe, ez tekielako alokatzeko etxe merkerik, ez da erosteko, bez? Zuek neskak, ezaztazue, hemen indozuela matrikulien Donostin, eta zer pentsatan dozue, jundatorrien egunero, edo, Bilbotik jundatorri azkenien izango da lan zail bat, baina edo alokatzie pentsa dozue edo zer? Nik adibidez, alokatzia pentsatu dut, baina orain pisoa bilatzen nabiela eta horrela, ikusten dute gauza garestia dagoela, eta ez dakit lekurin bat aurkituko dudan edo ez. Orduan, ez dakit, igual terrentamaz, joan eta etorria. Joan etorri bat, baina bidaize luzie da, Ja, matada. Baina eske, pisu gutxi daude, bi pertsonentzako agian eta azkenean hori bi pertsonen artean egitea, dirua da. Eta gu gazteak gara. Ez dakit, azkenean ez da bakarrik zinemaldia agian, orokorrean urte osoan zehar beti fomentatzen da turistek etortzea eta hola. Eta gero ere agian gaztei laguntzeko, etxe bizitza aurkitzeko agian, hotel gutxiago egin, eta agian
etxe bizitza publiko gehiago eraiki, ez dakit, zen gaur egun, hotel asko daude eta eraikitzen ari dira, hori ez da oso normala. Bai, nire ustez, ikusi beharko genuke zeintzuk diren dirutasak eta ea errentable ataratzen den diru gasto hori, ere bai ekartzen duten, jendea kanpotik ekartzen duen diru horrekin konparata. Baina, nire ustez ere bai, laguntza horiek ere bai handitu beharko lirateke. Eta, egiten ari diren bezala, garraio publikoarekin beste gauzentzat ere bai, pizka bat laguntza horiek edatzea. Claro, depende pixka bat zena ez duen erakarri zinemaldiarekin. Azkenean kultura erakarri nahi baldin badezu bai. Baina erakarri nahi baldin badezuna da atzerritar jendia hemen dirua uztea eta dirua gastatzea, bai, asko zobeto. Hemen zinemaldia izatea azkenean kanpotik jendea etorrikoa, gauz, hemen gastatuko du, hemen gatuko alo egiten, hemen jango du, hemen ingo dena. Azkenean gizarte kapitalista batean gaude, ordu berena hori da. Jendea kanpotik etortzea, jendea hemen dirua uztea da jazta. Eta hemen jendia ezin baldin badu etxetik kanpo bazkaldu, etxetik kanpo egun pasa bat hoi berdin du, azkenean kanpotik jendea etorrikoa eta dirua gastatuko. Hola dago azkenean montatu da. Ertoguna orduen dirue da. Bai, basikamente hola dago montatu da, dirua behar da eta listo. Azkenean dirogatik lan egite dugu eta dirogatik bizitze geha. Amanda nire ama, Bolibian hil zuten, nita zaurdun zegoela. Manes nire aita, desagertaraz egin zuten Nikaraguan. Ai, Nicaragua, Nicaraguita, la flor más linda de mi querer. 1988 urtea da. Ainhoa dut izena, eta 21 urte betetzear nago. Garaia aldu da, egia jakiteko. Baita mendeku hartzeko ere. Dispara,
esker, kolpez, existitzearren, behar ditugulako espazioak, emakumeok gure ahotsa entzutera emateko, eta baita ere eseroso sentiarazteko gainontzekoei, ez? Behar dugu emakumeok feminismotik hitz egiteko esparru horiek, eta badakigu hori, pikatu egiten dutela, eseroso sentiarazten direla asko gu lasai hitz egiten entzuten gaituzten espazioetan, eta hori seinale hone dela uste dut. Beraz, jarraitu gorrela, kolpez. Kazetapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzera goaz. Gaur Lekitzoko antzarregunera gerturatu gara, hementze Euskaldunokia zelango buruedekien gaurko egunean. Zenbat probintzi daude Euskal Herrian? 3. Euskal Herrian. Lau, ezta? Nafarroa, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bai. Eta Frantzian ez dakit. Bost? Bai, Frantzian, 6. Bai. Bat gehiago. 7. Zeintzu dira Euskal Herriko 7 probintziak? Bale, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, gero, a ver, 3 frantzesak, Zuberoa, venga, lagundu, Maria. Ez lagundu. Nafarroa da, bosgarrena, Zuberoa, Baiona, baina hori da hiriburua. Zuberoa, no me sale, blokeatu naz. Ez da itziste. Bueno, vale, txanda pasa. Bi faltan. Lapurdi? Lapurdi eta Doni. Nafarroa baina azpizen? Bera. Osango? Bera, Nafarroa bera. Zema probintzia dauz Euskal Herrizen? 7. Zeintzu diz? Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Nafarroa, Lapurdi eta Zuberoa. Perfecto, badakizu? Zenbat probintzia daude Euskal Herrian? Ez dakit. Bai! Ane, barrura! Zenbat probintzi dauz Euskal Herrizen? 7. Oso, ondo, 7. Zein da Zuberoako hiriburua? Bai, Maulez. Asiento, esan dugu. Zein da Lapurdiko hiriburua? Lapurdiko hiriburua. Buah. Pues dakit. Buah. Pues dakit. Eski galderatzu bet. Non dago Ribera Beitia? Araban. Ondo! Ez dut txotzi para nada. Badakizu non dagoen Aramaio? Pues... Ze herrialdetan behintzet? Honek ez dakize. Non dago Aramaio? Buah. Pues dakit. Gipuzkoan, Araban. Zelan dakizu? Arabakoa izan da, txikitatik. Eta zuek nongoak zari, Kuriosidade? Arabakoa, kara. Bai. Bilbon dakizen guztize lagunok.